Bespa elkarrateratzea egin dugu. Asmoa zen, guain dela 2-3 urte antolatzea, baina lanengatik ez dut posible izan montatzea. Eta aurten, ondo bat zaigu eta 50 bat, 60 elkartu gea. Guain da, buelta txiki bat ematea, amezketan amakitako hain, honet horri orduatak aldea eta gero bazaltzea. Beti izan du naiz, Bespazalea beti izan du naiz. Aurreko Bespa eusen nuen, guain dela 17 urte nitula, eta beti dani Bespaek izan duet. Eta nire asmoa hau zen, Tolosan ez dago, holako kontrastazioak eta, hoixetan, nire asmoa hoixetan, da azkenen lortua. Ondoko zu barrio lana, arek 120 urte dauzke, da badaude, 50-ekoke badaude, 30-ekoke bai, oso txarrake bai, da gero, utziko ditu Bespaketa utziko ditu hemen aparkaduta, jendeek ikusi dezan, da beti Bespa motoklasiko bezala, jendei gustoko izan da bezala. Tolosan asko dago, Tolosan egon goi, 80 bat Bespa egon goi Tolosan. Tolosan bakarrik, Fetxak ez dira oporreta batzuk, kanpoa bestek, ez da fetxa honak, Sanferminak egoen bukatu die, hau hartu gendun pixela xaixa egoteko, baina nik uste datorren urtene berriz ingo dugu, eta datorren urteako gehiago elkartuko gehala. Gaur ekarri ditugu Bespa eta Lambreta. Nik ekarri dut Lambreta bat, 1993koa, patinete deitzen dana, apronetako Lambreta, eta gero baita ere Bespa bat ekarri dugu, 125koa, 4 martxakin, eta disfrutatzea eta ondo pasatzea. Berezina baino gehiago da, zarrenetakoa, eta kuriosoa da garai hortan 4 burnikin, gerrak eta pasa ondoren 4 burnikin nolaz kapaz izan ziren, holako motogorrak ikia eta benetan eskertzekoa da. Katxarro eta trastezarrak gustatu izan du zaizkigu, eta Bespa Lampretak eta bizikita zarra mate baditugu etxean, eta zaletasuna, besterik gabe. Azkoitin da ez dakin nun da konzentrazioak moton historikien, da guk ere, gehien bat Manolek egin du lan ondina, Eta egingo dugu zozerola eta holaxen, egun bat jarri gendun, eta egun ere alukatu dugu, eta pozik. Nik moto 16 urtekin eusin nun, atxei launtzeko, eta erosketak eta mateko orduan eskuterrik etzan, Bespak ziren, eta hanketa arten hogik eta eamateko bere bainerakin degoki izalako, orduan hoxe Bespak izate ziren. Nik eusin nunen 16 urte zeuzken motok, eta pentsa, guain 40 urte dauzke. Eta gehoztik, ikusten bezala berrituta da, berriz pintatuta, eta erdoia jotzen hasita zeon, eta urte mordoska 40 urte dauzke ez da. Eta gaur honea ondo pasatzeko asmoz, konbokatoria politia iritu zait, igandea jai eukita, eta iteun girokin buelta politia dago, eta hortik amezketatik barrena etorreko gara, bazkalduko dugu, eta euna pasatzea dugu, erki eta holaxe moto hauek dauzken dauntzak alta, gustatzegu, bestiak ikuste ere bai, bestiak ze ekarri duen, eta